Oiartzun mugaz muga. Oiartzun mugaz muga bideo honekin, herri guztien historian garrantzi handia izan duen gai bat azaldu nahi dugu. Muga. Herri baten muga ez da giza multzoak zatikatzen dituen arrasto fisiko soil bat. Baizik eta herri hortan bizi direnek historian zehar eduki dituzten harremanen lekua. Giza aktibitate berezi bat ematen den lur eremua beraz. Oiartzungo mugaren alde batera eta bestera begiratzen badugu ispilu gisa. Gure historiarekin topo egiten dugu. Muga da geure etxea eta ataka etorkizuna. Mugaren arrastoa gainditu zagur beroa mugakidei. Gure izakeraren osagarri eta lekuko baitira. Garai bateko Oiartzungo lurreremua oso zabala zen. Ikus dezagun historian zehar emandako lurbanaketaren ondorioz zeintzuk diren gure mugak. Irungo mugapea. Antzinako meagintza, artzantza eta kontrabandoa izan dira bere ezaugarriak. Egun, Aiako harri inguruan ematen den kirol eta denbora pasa aktibitateak aipagarriak dira. Mugape hau Aiako harriko irumugarrietan hasi, eta mugako erreka, aldarriko lepoa, Moalis gaina, Aitzarte, Altzi eta Anderregi baserrietatik pasa ondoren, autopista zeharkatuz, Usategi eta Zaharreko irumugan bukatzen da. Pikoketa eta Altzi artean ditugu, Epeleko erreka eta Aitzarte ingurua. Ekosistema aberats bat daukagu. Zuaitz, landare, perretxiko, hegazti eta piztia mota ugari dago. Azeria ere aurki genezake, eta horren lekuko ditugu azeri zuloak eta Axerigorri baserriaren izena.
Tarteaga bitartean, Muga inguruan, Altziko Gaina eta Gurutze auzoa daude. Oiartzun eta Irun arteko pasabiderik ezagunenean aurkitzen gara. Historian zehar bi herrien arteko harremanen zubi dugularik. Irungo errepidean kokaturik, erromatarren garaiko aztarna interesgarriarekin topo egiten dugu, Anderregiko harria. Arkaleko arkaitzak, Oiartzungo historia zaharraren lekukoak dira. Bere ifar magalean autopistak urratu ditu garai bateko baserri lurrak, paisaia erabat suntsituz. Aiako harriaren inguruan ematen diren giza aktibitateen artean, Ama Birjinaren aterpean urtebukaeran ematen den meza eta erromeria aipa daiteke. Ta baita ere, nola ez, kirol mota ezberdinak, mendi ibilaldiak, txirrindularitza, eskalada, eta abar. Bueno, zu beti hartzaile izan za, eta inguru haude hartzailean nolabait hartzailean kokaleku izan da, ez? Ordu nik pixka bat galtuko nizuke ze hartzaile hemen usaioz edo tradizioz, antzina-antzinatik, zor zelaxe ze hartzaile bilirin bai Oiartzungo partetik, edo Lesakako partetik, edo Irungo partetik, ez zertxo hartzaile biltzen zaten hemen, aieko arrean, magal, zer magal peortan, ez? Hor kontatzen, Irun harrike kontatzen. Hor, batzuk eta Oiartzunareke baita, deanetik hor, Muga nola baiten, batik alde batin bestin, eta hori biltzen izan dugu, eta batik bestekin. Alde mazera arreglatuta, batzuk izaten dira, tradizio pixo dituenak, zin, sofritua indirizia, horrekin izaten gara eta entatiken. Sesilu ikan taula ez? Sesilu hondik ez. Ez, bat ezin argeltu izan dugu, ala. Bata bestia pasatzen dela. Horrekin ez tokoran hondik izan dugu bainatzen. Hori ibili zimereno, galezko abetja, hemen gugara oten zile Irungo bat, Irungo guna atortzen zila eta problema horrekin bina. Ez, azken ez zuten kaso hondikin. Nik ez inoia zerren eba eta pak izan doa jo. Bueno, hor dut jo. Gaztabostu guai, horren zion. Vale, erantik jauri zen eta ozera pilota, zarrietan. Basme aruna, argin zio. Eta zerken detotzen zen, dantzara? Hemen baserretu askotan zen, Irun aldetik eta Oiartzundik eta hemen inguru gani asko. Hemen inguru ez asko, Irundik iruntortzen gandia, azken askotan zen oinez. Darre goña zen, eskata botei. Eskatiak? Bai, aztiek. Giraneak? Sasegareko, dantza argin zutanek. Gio aikonez potentzien itxeare, zagoetzen zimanko hori, Eskapa da zimatzen launtzea joli gol pixka bat eta amaitzen bat ziluten eta eskotan ezen, amaitzen igual, gara bazen bantetxea igual boltan. Eta hori zu soruko taliatzen jarek? Bai. Osea, zuri hori egiten bat zuten bestia izan? Bestia horretu igual, ni pentsatu da, nekatu ziutan ez edo zingota, hori batio, pentsatu guztien eke. Ibilaldi bat, gau batien, non hartu paketia, eta
zehatz, mehatz, nondik noa, joten zinaten, esango bat zenuke, eta non usten zenuten paketiek, bat, ibiladi bat esateko, gaurko jendia pixkat ezagutzeko. Gu gorra izan, zen paketiek gorraizko langan. Hartuta handik etortzinan, errengan barna, haitxoliko barna, usatik egitean betxi haitxolira eta haitxolin betxi zer pasa, mineteko errekortan, handikan zalaiburu barna, sauderiko zertzioa, saukaskoa, handi gaxeak bestilean betxi, handerriko saukururte sartu eta hortik endera jotzen gendun. Handikan antxusketa, joan kamion arrukargatzen duen eta handik altzen ditu. Guk eta oso lotua ondea kontrabandukin. Hain zuzen jakin juguzen bai pasaizo. Bai, pasaizo, ondo izan. Xauxarko ingudu hortan, hor Guardia Zibilak torri eta paketiak kendu eta olatik, paketiak gutxi eta orduan zure antarte zinean bati amintzat, Bai, nire gertatu zian. Tokatu ginen batean paketiak kartea zean eta brigadiak zila hotzek zer, ate zizkion milian. ¡Harto a la Guardia Civil! Lezoko mugapea. Nekazaritza dugu muga honen ezaugarria, baina kontutan hartu behar ditugu azken urteetan industriak eta zerbitzuek eragindako aldaketak. Mugape hau, Usategi eta Zaharreko irumugan hasi eta Madrid Irun arteko komunikabide guztiak zeharkatuz, Iturringo industrialdea igaroz, Makarraztegi, Amuntjane, Agerre, Miura eta Bizkarrondo baserrietatik Salvatoreko irumugan bukatzen da. Baserri hauetan egoera larria bizitzen da. Industriak beren lurrak estaltzen ari dira eta etorkizuna oso iluna dute. Aipatzekoak dira Makarraztegiko zelaiak, Amuntjeneko sagasti, tolare, perratoki eta ikuluak, Agerre berriko hartzantza bizimodua eta bere gaztategia, eta gainontzeko baserrietako nekazalgiroa. Giza bizitzaren ohiturak aldatzen ari dira eta galtzeko zorian daude. Industriaren erasoa Lintziringo inguruan gogor nabaritzen da. Industri eta zerbitzuek, prika salerosketa zentruak eta beste zenbait azpiegiturek zeharo aldatu dute lurralde hau azken 20 urte honetan.
Errenteriako mugapea. Muga honen alderdi ezagunena, industri, etxe bizitza eta ikastetxez josirik badago ere, Errenteriako muga oso luzea da, eta mendi eta nekazalgiroko paraje zoragarriak ditu. Salvatoreko irumugatik hasi eta Añarberaino dijoan muga luze hau, lekune hauetatik igarotzen da. Lartzabaletik Arangurengo industri lurraldeetara, Eskonsegi, Zelaitxo, Zamora eta Txikierdi ingurutik, Añarre eta Ugarte Berri baserrietatik Olatz eta Bordako gainetara. Handik Sarobe errekara eta Otraitzetik barrena Zariako tontorrera eta handik Añarbera. Zati hontan, nekazaritza eta industria elkarna aste batean azaltzen zaizkigu, Ugaldetxoko bailara delarik gehien sufritu duen lurraldea. Ikus nolakoa zen Ugaldetxo duela 15 urte, industrialdea eraiki baino lehen. Gaur desagerturik dauden Palazillo, Juan Txene, Juan Sendo, Juan Sendoko errota, Zuaznabarreko errota eta txokua, argazki zahar hontan oraindik ikus daitezkelarik. Berriro elkarketarako lekua. Txikierdi eta Zamalbide aipatzekoak badira ere, ona hemen Munandiko erromeria.
Saroben gainetik goaz mugaz muga, Sarobe zein baserri zaharreraino. Han erreka utzi, eta Sorondo ingurutik Zariako torrera igotzeko, eta azkenik Añarbeko uretan topatuko dugun Irumugara. Sarobe errekan gizonak antzinatik erabili izan ohi du uraren indarra garai bateko langintza aurrera eramateko. Eldotzeko argi indaretxea, errota eta karelabea, eta kabiolako burniola ditugu lekuko. Eta muga, hemen dugu mugarri bat, eta urrengo muga izango da kabiolako gainkaldian. Nik bestetan ez du mara. Gainun erreka, ez? Erreka Nik dugu. ez da muan, alaitzen du nik. Errekan ez da hor muardien ez behintzen du no. Han lehen oazen dian bese muar den, urga antzun moa. Bazen hor du garai batin. Garai bat bazen, baina urga nada. Beko txeko gurbortan, Txet gatzio. Oain azkeneko txandan, zera, Don Carlos Genzo, zara esaktu zunan muarden, guan doño, lengu urga nada, hango. Eta sartu zuen mugarria, bino... Ani zatu nun, nik zatu. Bai, sartu zituzten hin. Eta, nintzen abestia, ez duen martia. Sartu ikaizengo ja, niko nire eta amasia dutale, sartu. Eta gio hemendikan, zuzen, hor, zara. Bai. Hostia, zatiteu zen atu zateko kasko da. Zateko kaskoa, bai. Kasko unio begu ezkerro da marta. Bai, Bizko beziano na bezio. Bai. Antxo da marta. Eta gio handi jau, tradizio. Ja, amigo, zaitu zuru da, ja? Bai. Zuru da, traize marna, bai? Zen egizi. Zuek, uzpun gotorria ditzen dute, Bai, Zagia. Zaiko baina. Zuru torri, hori bezia, nigala izan dut. Da, bera jartzen du errenderik gotorria. Goizuetako mugapea. Oiartzun eta Goizueta elkarri lotutako herriak izan dira betidanik. Bion arteko muga Añarbe erreka izan arren, bi herrietako biztanleek muga fisiko hau gainditu egin dute harremanak sendotzeko. Añarbeko uraren erabilpena dugu beraz mugape honen ezaugarria. Goizuetako muga, Añarbe ola zaharraren inguruko Irumugan hasten zaigu. Biak urpean daude gaur egun. Pikorrenetik Urrairera, Iraurgi eta Okilegitik Berdabiora, eta gero Añarbe utziz, Eraingo eta Iturrolako erreketatik Eskasburura, eta handik bihanditzen dagoen Harritxolan gaineko Irumugarriraino. Pikorrene dugu Añarbe Bailarako baserrien artean jendea bizi den bakarra. Larrazabal baserrian udara garaian hartzantza aktibitatea ematen da. Gainontzeko denak poliki-poliki ustutzen joan dira.
Zenbait baserri berritu eta asteburu eta egonaldi mugatuetarako erabiltzen dira. Horrela, garai bateko soroetan pinudiak ugaritu dira. Eta honetara parajea erakargarria bada ere, ezin dugu ahaztu Añarbe inguruak ezagutu zuen giza presentzia eta giroa. Oiartzundi goizuetarako aintzinako bidea Urraireko zubitik igarotzen zen. Egun zaila da zubi zaharra ikustea, Añarbeko urek estaltzen baitute. Bere ondoan zubi berri bat eraikitute. Zubi honen bitartez, Oiartzun eta Goizueta arteko harremanak ez dira utzi. Eta lehen bezalaxe hor ikus daitezke hartzaiak, mendizaleak, txirrindulariak eta gainontzekoak bide hori erabiltzen. Okilegiko presa Zalditarren zubiaren inguruan dago. Eta hau eredu bezala hartuaz, esan dezagun mendearen hasieran ematen dela uraren bitartez argi indarra sortzeko teknika mota. Burniolak desagertu eta errotak hartzen dioten tarte hori dela medio, beste lekuetan bezala gure herrian ere errekak argi indar etxez hornitzen joaten dira. Mendigoietan edo erreka handiko ertzetan ura presatu eta kanalen bitartez antepara edo depositoetara eramaten zen. Handik tuboz, makinetxetara eta bertan turbinak mugitu. Añarbe ere erreka handi bat izanez, teknika honekin hornitua izan zen. Bi argietxe ditugu muga honetan, Okilegi eta Berdabio. Okilegikoa geldirik baldin badago ere, Berdabiokoa ez da inoiz gelditu, eta egun eraberriturik martxan jarraitzen du. Berdabio baserria. Bere inguruan, ipuin eta kontu, mehatz eta urre, bertsoak. Obezukean ikusi espalu, Berdabioko atea, orain ez zuen iduk. Berdabion Añarbe utzi eta ermitatik gora eraingo errekak muga egiten duelarik, eskasaldera goaz, inguru basati eder eta paregabeak dastatuz. Ura dugu berriz ere muga.
eskasaldean Iturrola izena hartzen du. Eta muga hemendik Bianditz aldera doa, Harritxolan gainako hirumugarrian amaitzen delarik. Lesakako mugapea. Bianditzetik Aiako Harrira doan muga hau, aurre historiako aztarnategiz josirik dago. Mugape honek hartzantza mantentzen du gure arbasoen eskutik. Mendizaletasuna, meagintza eta kontrabandoa ere ditu ezaugarri. Mugarradioik Gipuzkoetan aparro jasun da lesaka behisten dute, eta gero gizonan mugarradioik bakarrak baldin badi espaldute gizonak elkarrekin harremaniko espaldin badutek elkarri errespetu gerrei bat iro bestiru mugarradioik bat edutiko serbituko, baina mugarradioik serbitzen dute ezan garritako, haik lesakarra diletako oiarzorregala, eta elkarren harremanak eta elkarri errespetu ere bai, elkarri abusatu gabe, gero erretik elkarrekin izan dituzten kondizioak eta Ignacio, nik uste dut hemen tornoran esan dugun bezala antzina hasita ohiturik zaharrenetako bat eta langintzik zaharrenetako bat hartzantza dugula. Eta hartzantza barruan importantzio mila dute lesaka eta oiatziko hartzaileak izaten zituzten harremanak. Eta, guk aitzia bat dugu hor ikentziela adixu egin zenbait elkarkonponketa, zuek nola ditzen inkluso jateko bat eta hoi pixkat esplikatu guratzen dute. Bilera. Hoi, nik nola aspaldeko kontu egin besteie, haitxotu beste entzunta guktiot, gura suaita,
nina negero idamazazpi urtetxut, baina hoik lehenoko kontuak badia, asko iztanik ez dizkitenak asko izango dira. Tornola barra jo hau, lehen osan du bezala, epele, toik mon epele adi hori aizeile deitzen zailo, behintzat hau barra jo hau, snandungo jendekin, tarasako jendekin, harreman handudek izan dutxo. Guk gaztetan, oihartzuna ere bai, kamilik etzen, eta mesatata, baina oihartzuna inbestetxo Sunantona joten ginen. Sunantona hori baiten esakako aldetiken da parrotikan, hango gazteilekin eta guk berasoako zaharrekin da ze ondo izatek genuen. Alkarrekin lagun bezalaro hartu emanak eta izatek genitun ardi kontua, hartzailen kontu izaten ez, eta konta ardi kontua eta horre zen. Aiako harriaren mendebaldean kokatzen den arditurriko meategietan gaude. Meagintza da zalantzari gabe Lesakako mugaren ezaugarrietako bat. Orain 2000 urte erromatarrek hasitako lanak gaur egunera arte iraun dute, naizta egun meategia geldirik egon.